Kerman landetxean. Bai. Baina, nori bila zabiltza? Bai, Kerman, ni naiz. Zer izain nagoen jekitzeko? Baina... Horreitik oso goiz da. Hala. Nik oean jarretuko dut lotan eta etor daitezela niri bila. Bai. Egunon, Kerman. Venga, altzaben bizara. Bai, bueno. Zu niri bila etortzea ere. Bueno. Ez que iratzargailuak jotzeko zain nengoen. Bai, baina baserretxe baten zaur landatxeen eta aprobetxaben mida kanpoen ibiltzi eta ikusti ezelako gueldixe dauen. Hala, almuzuaz behien itxen gutzu. Baina altza usaitxe, Bai. Bueno. Gogoratu, noren edo zeren bila esaten dugula. Noren bila zabiltza eta zeren bila dabil Kerman esango dugu. Era berean, noren edo zeren zain erabiliko dugu. Autobusaren zain nago, edota Kermanen zain zaude. Gainera, zerbait egiteko zain ere esaten dugu euskaraz. Iratzargailuak jotzeko zain dago Kerman ohean. Egunon. Hone diez ordueko saltzeko? Bueno, baina bat gauan... Jandako afari horretik tripan daukat. Bai, baina ze jakingo zure zer dan jatie. Hala. Medikoek diote gauaz. Gehiegi jatea txarra dela, Eta zer dakixe ban medikue? Mendixen dana osatzen da. Mendixen? Mendixen dana osatzen da. Goizeko ordu honetan, begira, atzo gauako 12etan. Hartu nuelo eta oraindik lotan dago, Baina mendixek dana osatzen da. Eta gainera presko eta edertotxoa jau gero etxera. Orain mendira joten banaiz, ez dut gauan arte aguantatuko. Gaur gauerako akabatuta egongo naiz. Kontuz, gau hitza deklinatzeko garaian deklinabide berezia duta. Bart gauean, bart gaueko, edota bihar gauera arte, esango dugu besteak beste. Kontuz beraz, gauan, gauako eta antzeko formekin. Ez tirata zuzenak. Kerman, zelan? Nire bigia zabiltza, ala? Bai, zeitxuzun hemen bakarrik, kanpoen... Ez, bueno, dei batean zain nago, Bai, dei batean zain nago, ze lagun batekin geratu naiz gaur gauean. Eta nora zuiezioa gaur gabien? Ez, hemen ingurura, buelta bat ematera, zet. Gauean pasatzea gustatzen zait. Hala, zeo zer prestauko txuz jateko, ze bestelan gabera arte zer jamarik? Ez, eskarrik asko, Ez, lasai. Hala, agur, bai, agur. Hori nahi zenukezuk, bai, gauan arte ez aguantatzea. Libre naiz berriro, asteburua nire zain dago, badoa Kerman. Kerman, zer esan nahi oso gala? Ez, barkatu, agur. Bale, agur. Gaur Kermanek landetxean ikasi du noren edo zeren bila ibili esaten dugula euskaraz. Adibidez, Kermanen bila dabil landetxearen jabea, edo zeren bila ari zara. Era berean, zeren edo noren zain ere erabili ditu Kermanek. Adibidez, Mikel Pabloren zain. Beraz, niri zain eta honelako moduak baztertu egingo ditugu ez direlako zuzenak. Bestalde, gau hitzaren deklinabidearekin ere nahastu eginda Kerman eta normala da, ze gau hitzak deklinabide berezia du. Adibidez, bart gauean edo bart gaueko edo bart gauera arte. Eta zuek, gauean, goizean, egun guztian, saiatu euskaraz, horretarako badakizu, honekin edo harekin, baina ekin.